Zailtasunak zailtasun, aurtengo azokan ere elkarlanean arituko gara, eta espero dugu etorkizunean elkarlanean jarraitu alizatea. Eta hemengo ateak berriro ere olasia ikustea, zabalik ikustea. Ziurgabetasuna da nagusi eta ez dakigu abenduan zein egoeratan egongo garen. 11 egoera posible aurreikusi eta baloratu ditugu. Agian aukerarik errazena zen aurtengo edizioa bertan behera ustea. Baina uste dugu kulturak inoiz baino gehiago behar duela azoka. Sortzaileek behar dutela plaza, argitaletxe eta disketxeek erakusleioa eta jendeak zuzenekoak bizitzea eta nobedadez gozatzea. Norabide bi lantzen aritu gara hasieratik, presentziala eta digitala. Osasun neurrietara egokitutako azoka berrasmatzeko, jakina. Erakunde eta eragile askorekin kontrastatu ondoren, erabaki dugu denda bere osotasunean virtuala izatea. Eta aurrez aurreko ekitaldiak mantentzea aforo mugatuarekin. Ezohiko egoera honetan, ezohiko azoka bat izango dugu aurten eta disfrutatuko dugu. Eskerrak, batez ere, sortzaileei. Zergaitik eurak barik ez dago ez azokarik, ez jarduerarik, ez besterik. Danontzata ez ezaguna, danontzata zaila eta danotaukagu egokitu beharra. Eta egokitu behar hortan, beste behin ere, Durangoko azoka erreferente izango da. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Ezin kantatzeko, antzesteko, idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Eta bat batean, taupada bat. Taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena. Testu horrekin, leloarekin eta apur bat hitz egindako ideiekin gaur egungo egoera gris honetari onerik kolore atera behar zitzaiola, ba horrekin lanean hasi nintzen, ez? Ari-ari tiraka. Eraikuntza, etengabeko eraikuntza, sorkuntzan eta mugimenduan dagoen zerbait dela kultura, ez? Horregatik iaia bosetu maila pertsonaiak bihotz handi horren inguruan, ez? Dei egiten diegu kultursalei azokaz beste modu batera gozatzeko. Online dendan kuskusiatzeko, streaming bidez ekitaldia jarraitzeko, klik egin eta gustoko liburu eta diska eskuratzeko, erosteko. 2020ko Durangoko azoka izan dadila arnasa kultur sektorearentzat. Entzun daitezala, ozen, Durangon, Euskal Herriko etxeetan eta munduan guztion bihotzetako taupadak.